Bueno. Egin zuzen, a ver, segit, kiendote Nikoin. Aurrekoen, Euskal Gixena botata gero, eh? Ez ki, beti, pentsa bizen dote, azkeneko programarako itxibin hauen da ez lehengorako. Bueno, en fin, onena, onena, gaiz aldatzia, guztiz. Eta, bueno, ni gaur etorri nasuna esatera... Hoi badakigu, kepa. Oso mutiko jatorra nazela. Oso, eh? Baina, ez jatorra? Ezin jozu imaginau ze jatorra nazen. Osa, dauket, hago polikia dauket, agradablia, espain potoluak, aginepe dauket zurixek, asko, eh? Normala baino gehiago, berreun bat, gutxi gora, bera, ondo kolokaute danak. Ez ki, oso irribarre agradablia dauket, oso jatorra naz, oso. Oin. Ez dut larrutan eiken, ez da ametxetan behar. Ez ezin barra eitzi, eixe da. Zero, oza, zero, eh? Zero, ezke jatorre eixen az. Eta konturatu naz, hola, larrutan eikeko, sarri, maiztasun apur batekin, edo... Hola, harreman afektibo-seksual barrixe probetako, baja, apur bat... Aldrebe xamarra izen bide dago... Kabroitxu... Bueno, a ber, jatorrak ez da bela balixo. Osa, jatorra baldin bazara, hartzen dituzu ostixa batzuk, baina kristonak. Zezu, azten zara, zera, txateatzen edo mensajeatzen, ez? Ze gaur egun parez-pareko hori zoritxarrez agortzen ari da. Eta azten zara, pantalla horrek emuten dauen babesien berotzen, beste norbaitekin, ez? Pin-pon partida baten moduen, pin-pam-pum-pum-pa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 m! Eta apatien, eltzen da galdera konkretu bat. Eta da, geratuko gare bixer, elkarre ezagutzeko. Eta esatu dutzu, oso jatorra zea, eh? Oso jatorra zea, oso oso jatorra zea. Baina ez. Osa, a ber, nik sobra dakik ze jatorra nazen. Ez dago inork esan biherrik, ez dago inork esan biherrik niri ze jatorra nazen. Nik udaleku asko txepau ditut. Joku asko. Gitarreo, haupa baigar, gitarreo asko. Ez dago zuk niri esan biherrik ze jatorra nazen. Eta nik, a ber, nik eseskuek deportibadez hartzeitut, eh? Osa, nik eseskuek hartzeitut duintasunaz, nik hau dioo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 o
ditu. Ze, eske, niretako hola, gaur egun dauen harremantzeko modu hori barrixe da. Nik hori ez dut kontroletan, oza, benetan. Eta flipa hau egiten dut, ze, eske, ikusten die gauza batzuk, yeah. Ikusten die gauza batzuk. Nik oindela gutxi, jakin jot, erantzun klase baten barrita da, ghosting, enau nesauketan. Oh. Ghosting, bai, ghosting, ghosting dator ghostetik. Ghost da fantasma inglesez, ez? Ba, ghosting da fantasmien aikie. Osa, hau da, zu azten zara pinponeko partida hortan, ez? Elkar beroketan, pa, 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 pum, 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 ostia, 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 eta azkeneko galderia ikiutzezu. Geratuko gare, bixer, elkarre zauketako, eta bapatien. Isiltasune. Kristona. Ta denpora batera, erantzut dutzu, baina denpora batera, bueno, izeleke hilabetietara, erantzut dutzu. Kaixo, zumuz. Osa, ezea, azkeneko galderiek ez iztiruko espaleu moduen. Kaixo, zumuz. Osa, bokal barik, ZMZ. Osa, ZMZ horrek miri emiten duz, amorru bat. Osa, pertsonalki komuniketako nahiku arazo dauko, eta ja, idatziz be komuniketako arazo egin azizik gare. Kaixo, zumuz, azizik dutzi, kaixo, ganora zidatzi, hombre, ganora zidatzi. Ez kebetxu, jatorra izetie, eta larrutan etxie, estatoz bat. Osa, pertsona baten desiragarritasuna eta jatortasuna ez die kompatibliek. Niri lagun batek beti izan duzkepa, eskezuk barre larre egiten duzu, agu izabalik, eta hola ez da ligetan. Osa, egixe da, barre ez da inbier, osa, eta berbabe gutxi, zaten duzten lagun horrek. Inbidana da, begiradan konzentrau, begirada, intenso bat jarri bieda, ez? Sensual bat, osa, rollo hola. Nik ez dakit eiten, ez dakit eiten. Ez dakit eiten, ez dakit eiten. Ez dakit eiten, ez dakit eiten. Baina begirada kontu eda. Oin, niri begirada horrek apur bat bilurra emuten duzt. Niri keustie nien, esan gure dut. Ez dakit zuoz ondo ze esan gure nabilen. Edo bustana jango nutzuke gustora asko, o karteri emuten espaldin behustazu, kutxilio esartu gutzu testarriko zulora nio. A ber, tanik aukeran, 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 hombre, ba, bustana jatiek gurau. Hombre, a ber, esan gure, jator, oza, jator, komunikauaz, ez, naturaltasun ez, eta batez be, errespetuz eta empatiaz. Ze iruditzen jat gaur eguneko harremantzeko modu barri virtual konsumista hontan, ze harremanak derrepente konsumista bihurtu die, ze honek, zea, Santo Tomasetako merkau emuten dau, baina berdura bari ganauekin bakarrik, pa, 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 pa. Eta harremantzeko modu berri hontan,
elkarren arteko empatia emozionala eta mina eragin edo mina jasoteko bilurra areagotu indiela. Eta ez dakipa nik honek gizontasunakin besteko lotura apurtxo bat, eh? Hau da, gizartien aurrien seguru hau eta invulnerabli hau erakutsi bihar horrekin. Eta horrek, horrek bain mutu zela niri bilurre, kristona. Da, zera, zelaia hundi baten aurrien egongo baginen moduan, minaz betetako zelaia hundi baten aurrien, danok dauku zelaia hori gurutzatzeko gogue, baina kriston bilurra emoten duzku minaren batek aurpegi zen errebentetiek. Eta oso gauza arraru egiten azten gara, ezke jenti egitetu gauza batzuk. Beida, nik zelai hori, bilur bari gurutzatu gure dut. Minaren batek aurpegi zen errebenta hori berbaldin baduz be. Ze badaki zelai hortan, egongo dala, ez auketie merezi dauen, loretxo jator bat baino gehiago. Adibidez?